Bueno, y ya voy a dar paso para finalizar esta jornada de hoy. Eskerrik asko por mantener activamente esta atención y esta escucha activa. Y, por supuesto, para hablar de la red, ¿quién mejor que Ander Bergara, Emakundeko Lankidetza Instituzionaleko arduraduna, txaloberoa berarentzat. Bueno, arratsalde on ia guztioi, eskerrik asko benetan bertaratu zareten guztioi, eta bereziki oraindik hemen zaudetenoi, ahaleginduko naiz labur izaten. Bueno, bai, niri tokatzen zait, sarearen proposamenaren berri ematea. Orduan, hau ez da momentuko kontu bat. Hau da, ere askotan aipatu hemen prozesua, eta hau ere prozesu baten momentu bat da. Eta nahiko genuke mugarri bat izatea. Gizonduz programa 2007an abiatu genuen, eta 2017tik aurrera lan egin dugu gizon politikariekin. 2017-2019ko tarte horretan, talde gizonezkoen talde sortu genituen, bat udal mailan, Eudelekin lankidetzan, eta beste bat sortu genuen Eusko Jaurlaritzan. Horren ostean, 2 urte horien ostean, lanarekin jarraitzeko egin genuen prozesu bat. Eta prozesu horren helburua zen gizon politikarentzako gida bat egitea. Orduan, talde bi horietan egon ziren pertsonak batu genituen, eta 5 saio uste dut antolatu genituela politikarientzako gida hori egiteko. Horren astean, guztia pandemia tarteko. Momentu horretan, saio hauek guztiak linean izan ziren. 2021tik aurrera, hasi ginen prestakuntza eskaintzen. Hain justu, talde horietan parte hartu zuten gizonek eskatu zigutelako. Honetan, prestakuntza nahi dugu. Eta ordutik, 2021tik, prestakuntza eskaintzen dugu. Prestakuntza online eta prestakuntza aurrez aurre. Prozesu honen guztiaren barruan, 50 inguru ekitaldi antolatu dira, eta 500 gizon politikarik parte hartu du. Orduan, hau ikusita, testuinguru hau ikusita, Emakundetik pentsatu genuen jauzi kualitatibo bat eman behar genuela, Jenik aipatu du, egitura behar ditugu. Orain arte prestakuntza egin dugu, baina behar dugu egitura bat, eta gero egitura horrek lagunduko digu harago joaten. Eta hain justu horregatik planteatu genuen sare bat sortzearena. Eta sarea sortzea ere prozesu bat da. Hasi ginen, iaz ja, ideiarekin eta baina aurten prestatu genduen oinarrizko dokumentu bat, sarearen ingurukoa, hori urtarrian esan zen, otsailean egin genuen lineako kontraste saio bat, gizon politikariekin, eta han egin ziren ekarpenak ere gure ganatu ditugu. Eta gaur, bigarren fasea hasiera ematen diogu, proposamena gizarteratzen. Hau da, ekitaldia egiten dugu proposamena gizarteratzeko. Anitak esan dituen guztiak, las vamos a tener en cuenta, vamos a incorporar esas preguntas que nos lanzaban a nuestro proceso y trataremos de dar respuesta con vuestro asesoramiento y con el asesoramiento de otras personas que nos puedan aportar esa visión que no tenemos muchas veces por el contexto que nos rodea. Entonces, yo creo que eso va a ser un elemento importante en la red y esperemos que nos acompañéis para intentar hacer lo mejor posible desde todos los puntos de vista, incorporando la perspectiva de género y incorporando la perspectiva de interseccionalidad, pero debidamente y con cosas concretas. Oinarri juridikoa ez naiz luzatuko, baina batez ere aipatuko nuke berdintasunerako legea, Euskal Berdintasunerako legea 2022an aldatu egin zen, eta hor ja gizonak inplikatzeko printzipioa sartu egiten da legedian. Eta printzipio horren arabera, herri aginteek, botere publikoek, gizonen inplikazioa sustatu behar dute. Eta maskulinitate askotarikoak
eta berdinzaleak sustatu behar dituzte. Beraz, gizonekin lan egitea eta maskulinitate berdinzaleak bultzatzea ez da aukera bat, behar bat da, bete behar bat da. Beter behar horri lotuta, 2024an onartu genuen gizonduz 2030 estrategia. Hau da, ibilbide horria, ez? Legeak esaten duen hori, lurreratzeko onartu genuen ibilbide horria. Eta hor bereziki aipatzen da, gizon politikariekin lan egitearen beharra eta saretzearen beharra. Eta hau guztia, eta goizean ere aipatu eginda, eta emakundeko zuzendariak aipatu du ere, hau guztia lerrokatuta egiten dugu nazioarteko jarraibideekin. Eta bereziki aipatuko nituzke, nazio batuen 2004ko adostutako ondorioak, eta 2023an Europako Kontseiluak onartu zituen jarraibideak. Bueno, zein da gure proposamena? Sarearen misioa izango zen, batez ere nahi dugu izatea gune diskretu eta seguru bat. Berdintasunaren aldeko eta indarkeria matxistaren kontrako, sentsibilizaziorako, prestakuntzarako, trukerako eta ekintzarako gune bat. Gune bat politikarien beharretara egokituko dena eta haien aniztasuna kontuan hartuta. Hemen ere aipatu da gune diskretu bat izaten, horrek duen garrantzia. Ez dugu nahi Feminist Champions eredu hori jarraitu. Nahiago dugu modu diskretuan lan egitea eta eguneroko lanarekin gauzak aldatzen joatea. Eta gune segurua, hau ere aipatu egin da, ez? Parte hartuko duten gizonak seguru sentitu behar dira horretan. Libreki euren iritziak adierazteko, hanka sartzeko ere, eta nik uste dut konfidentaltasuna gordetzea ere garrantzitsua dela. Zer egin nahi dugu? Batez ere, eragin politikoa eragin nahi dugu, ez? Eragin politikoa egiten lagundu nahi dugu, hain justu, emakumeen eskubideak eta berdintasuna aurrera eramateko. Eta gizonen implikazioa sustatzeko. Hori da helburu nagusia, eta menen kontutan izan denez, ez dugu ahaztu behar egiten ditugun ekintza guztietan hori eduki behar dugu presente. Ez gaitezen desbideratu helburu horretatik. Kide izateko, printzipioz, modu zabalean planteatu dugu, eta baldintza bakarra da, Euskal Autonomia Erkidegoan, erakunde publiko edo alderdi politiko baten kargu politiko bat izatea. Hori da baldintza nagusia, eta hor aholkulari juridikoak barne hartzea proposatzen dugu. Hemen aipatu da, ez? Sasak aipatu du, gero berandago ere aipatu da, ez? Bakoitzak abia punto diferente bat dauka. Orokorrean, gizartean eta politikariak ere, ez? Eta hori kontuan esan nahi dugu. Eta horregatik planteatu dugu binkulazio maila diferenteak. Eta hasiera batean 3 partaidetza mota identifikatu ditugu. Lehenengoa izango zen parte hartzaile izatearena, honek eskatuko luke gutxienez antolatzen diren urteko osoko bilkura batean edo jardueraren batean parte hartzea, hori batetik, eta bestetik berdintasunen aldeko ekintza edo neurrire bat bultzatzea, eta horren kontu ematea. Hori izango zen, partaidetzarako konpromiso minimoa esan dezagun. Bigarren kide izateko modua izango zen laguntzaile izatea. Horrek eskatuko luke aurrekoaz gain, talde tematikoren batean parte hartzea, edo baterako proiekturen batean parte hartzea. Eta azkenengo maila eta exigentena izango litzateke bultzatzailea izatea. Kasu honetan, aurrekoaz gain, sareko talde motorrean parte hartzea suposatuko lukeen horrek. Lan eremuak eta metodoak. Gure proposamena momentuz, da, osoko bilkura bat antolatzea,
talde motore bat, lantalde tematikoak, laguntzagune virtual bat ere sortzeko asmoa dugu, eta kontuak emateko eta berdintasun eremuko beste eragileekin elkartrukerako guneak. Hemen aipatu da zein importantea da, Jenik aipatu du kontu ematearena, hemen ere askotan aipatu da zein importantea da elkartrukea beste eragileekin, beste sareekin, beste sentsibilitateekin, horrek guztiak aberastuko duelako proiektua. Zer eskainiko du sareak edo zer eskainiko die ekidei sareak, ez? Nahi prestakuntza, hori eskatu egin izan diguzu eta jarraituko dugu prestakuntza eskaintzen eta aholkularitza ere. Aholkularitza, hain justu, genero ikuspegia txertatu egiten ditugun gauzetan eta besteak beste interseksionalitatearen ikuspegia txertatua egon dadin. Eta jarduerak antolatzerako orduan, kideen beharren arabera antolatuko ditugu. Beharren, interesen eta prestasunaren arabera. Baina asmoa da ere, eraikitzen joatea eta biltzen garenean joango gara hau guztia eraikitzen eta dena erekia dago momentuz. Urrengo pausoak zeintzun dira? Pauso nagusia metik aurrera, ekainera bitartean, gure asmoa da, sarearen oinarria jasotzen dituen dokumentua zuen ganatzea, pasatuko dizkizuegu, eta hasi behar garaia interesdunak identifikatzen. Eta horretarako alderdi politikoekin bilerak egingo ditugu, dagoeneko ja kontaktuak egin izan ditugu, posten naiz gaur azaldu duten prestasunaz, honetan parte hartzeko, baina jarraituko dugu eurekin lanean, sarea martxan jarri baino den, ondu errotua egon dadin ere. Eta azkenik, asmoa da, depende zelan doan aurreko fasori, ekaina edo iraila baitartean, sarearen lehenengo bilera egitea. Bukatu nahi nuke, Sasak aipatu duen dokumentuari erreferentzia eginez, Sarajevo tresna, egia esan oso tresna baliagarria da, euskeraz eta erderara itzuli dugu, hor badaukazue, urtetzen zaretenean, aukera daukazue liburua jasotzeko, eta benetan gomendatzen dizuet, irakurtzean, nire ustez oso tresna baliagarria delako. Eta hor, esaten da besteak beste, jendeak politika gehien bat boxeo ring gisa ikusten duela oraindik, edo gero eta gehiago ikusten duela horrela, ez? Eta hori ondo egokitzen zaiola batez ere gizon gogorrei eta kupida gutxi duten gizonei, ez? Eta zentzu horretan ere baztertu egiten ditu emakumeak eta eredu horrekin batez datozen gizonak, ez? Orduan, importantea da hori aldatzea, ez? Politikariez eta lidergoaz dugun iritzia aldatzea, ez? Politika inklusiboa eta genero sentsibilitatea indargune moduan ikus dadin, gizarteak ikus dadin, eta ez algune gisa. Horretarako, ezinbestekoa da gizonak inplikatzea, ezinbestekoa da politika inklusiboak bultzatzea, eta sistema politikoek gizarteen aniztasuna islatzea. Eta horretarako behar dugu, hemen aipatu egin izan da, elkarlana. Elkarlan eginez lortuko dugu hori, indarrak batuz, giza eskubideen alde gauden pertsonen indarrak batuz, erakunden indarrak batuz, eta horrela lortuko dugu, dena honerako izango den genero aldaketa eraldatzailea, ez? Hori da asmoa. Bukatzeko besterik, sarea ateratzeko prest daukagu, eta sarekideak behar ditu. Hori da, orduan, animatzen zaituztegu, benetan parte hartzera, guretzat importantua da, hurbilduko gatzaizkizue, zuek ere hurbildu zaitezten sarera, eta nik uste dut, egungo politika ikusita, eta egungo eredu politika non lidergo maskulino autoritario eta antidemokratikoiek gailentzen diren une honetan, importantea da erakustea, euskal gizarteari eta erakustea munduan,
badagoela politika beste modu bat egiteko, osea, beste modu bat politika egiteko, ez? Eta nik uste dut horretan eredugarri izan behar garela, ez? Beste eredu bat non berdintasuna, giza eskubideak eta demokraziaren defentsa izango diren iparrorratza, ez? Eta horregaitik, bueno, izan gaitezen zentzu horretan adibide eta eskerrik asko etortzeagatik eta hurrengoan ere itxaroten zaituztegu. Agur. Eskerrik asko, Ander. Pues lo dicho, que cuando se amplían derechos, se redistribuye la influencia, se cuestionan privilegios y se reconfiguran identidades. Un placer, eskerrik asko bene-benetan, zuen entzumen aktiboarengatik, hemen parte izateagatik, eta jarraitu dezagun hau ere, gozamenatik eusten. Mila esker, thank you very much for being with us, eta laster arte, eskerrik asko.